Momentu honetan etorkizunari begira dagoen alternatiba bakarra soberanistak planteatzen duguna da, errepublikazalea planteatzen duguna da, ezker soberanistak planteatzen duena da. Eta hori da Euskal Herria Bilduk luzatu eta proposatu eta indartu eta lanean ari den planteamendu. En Iruña, esan nahi dugu, lanean gaudela hori egiteko. Euskal Herria Bildu eskubidearen aldeko apustua egiten du, eta eskubideak defendatuko ditugu. Euskal Herria Bildu askatasuna eta berdintasunaren aldeko apustua egiten du, eta defendatuko ditugu. Euskal Herria Bildu gehiketaren aldeko apustua egiten du, akordioen arteko apustua egiten du, akordioen aldeko apustua egiten du. Eta horretan lanean jarraituko dugu, porque datorrenaren aurrean batasuna behar da. Baina batasuna behar da programa politiko zehatz eta irmo batekin. Eta hori da Euskal Herria Bilduk egiten ari dena. Gure ustez, hori da dagoen alternatiba bakarra. Eta lanean gaude hori nolabait ere egia bilakatu dadin. Lan egiten denean, lanak fruituak ematen dituela. Eta honek ere fruituak ematen ditu. Nik bide honetan gehiketaren aldeko apustua egiten dut eta egiten ari gara. Galegoekin, katalanekin, beste sektore batzuekin. Badakit batzuk esaten dutela oso apustu arriskutsua dela, eta oso zaila. Eta egia da, arriskutsua baino zaila bada. Baina nik albiste onak espero ditut. Beti, baina kasu honetan ere, albiste onak espero ditut.